Naiz irratian, bigarren kafea. Atzoni konklabez jantzita izango nintzen, baina gaur inigo paiazoz jantzita etorri da. Goiuri ezeiz arandian mikrotik kanpo duela 20 segundu. Egunon. Osea, horrela ezin dugu saio bat, hasi? Bale, barkatu. Matxo maitia. Baina entzulek etzekiten. Noski, baina gure entzulek dena jakin behar dute, dena jakiteko eskubidea dute. Tira, entzuleok saiatuko naiz gaurko egunarekin. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Badakit, sandaliak eta txankletak eta esnorkeleko tuare jazteko desiatzen zaudetela, baina entzun berri duzu ikiribar luzean murua. Gaur berriro ez egonkor dator eguraldia. Beraz badakizue, jantzi galtzerdiak. Baina gero kontuz kentzen dituzuenean, gaur maiatzak 9 galtzerdi galduen eguna baita. Inork ez daki oso ondo nondik datorren ospakizun hau, baina egia da galtzerdia galtzearena oso ohikoa dela. Interneteko datu oso fidagarri baten arabera, 1200 galtzerdi inguru galtzen omen ditugu gure bizitzan zehar. Hori bai, horretarako eduki egin behar dira. Esan galtzerdi baitea, olari-lario, konta idazu zerbait. Esan galtzerdi baitea, olari-lario, konta idazu zerbait. Tira, baina aurrentzako abestiak ez dira galtzerdiak aipatzen dituzten bakarrak. Benito Lertxundik ala zioen, maitatuko zaitut baldin eta, bera bezala, galtzerdi xuriz eta urrez bordatutako terziopelo gorriz jazten bazara. Mikel Urdangarenik aldiz, udaberri anker batez partitu nintzen San Jose lorak ernetzen, arrastiak hiltzen, soinu jole itxu bat plazan, galtzerdi zuriak, memoria normatutako irudiak. Ala, galtzerdiak beti izan behar dute zuriak? Nik gaur koloredunak ekarri ditut, ba? Koloredunak eta zulodunak. Denetatik ikusten hazia, Ekeratu izango anuxutia, izan nintzen nere zalia, beklasekoa izatea. Galtzerdi zulatuek historio hobeak dituzte, baino entzule honez eskaix daude. Horixe esaten dute abesti honetan, olaiak eta olatzek arrazoi galanta. Baina ez nahastu kontzeptuak. Gaur ez da galtzerdi zulodunen eguna, gaur galtzerdi galduen eguna da. Nola joaten dira galtzen diren galtzerdi horiek eta nora joaten dira? 1988an The Bobs taldeak Where Does the Wayward Footbird Go sortu zuen kantu hau. Eta bertan 4 aukera proposatzen dituzte. Ozeanaren ondora, Txinara, Kubara edo Arubara. Horietatik aukeran Kubara. Gozen. Did you ever wonder how you always make a blunder when you're counting all your socks into the washing machine? And when the dryer finishes drying and you're crying cause you got a bunch of old made socks, it's a bad scene. Where does the wayward footwear go? To the bottom of the ocean or to China or to Cuba or Aruba? Aruba. And when the dryer finishes drying and you're crying cause you got a bunch of old made socks, it's a bad scene. Kuba esan duzu inigoa, uste dut handagoela gakoa. Billy Joelek Keeping the Faith abestian galtzerdiak eta Kuba aipatzen dituelako baita ere. Hain zuzen ere, Cuban Hill dio, dala orpo berezia duen galtzerdi mota bat. Gaurko egunez jaio zen Billy Joel, estatu batua rock musikagile eta kantaria. 73an bere ibilbidea abiatu zuenetik 40 hit baina gehiago sortu ditu tartean, nazioartean ezaguna den Pianoman. Pasaden urtean, Turn the Lights Back On kaleratu zuen pop abesti bat. 2 hamarkada zeramatzan pop kanturik argitaratu gabe, beraz, berezia. La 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 la. Sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight. Well, we're all in the mood for a melody, and you got us feeling alright. Badakizun nori izan zitekeen Pianoman?
Little Richard. Gaurko egun ezen duzen, 2008an estatu batur rock kantaria, gitarrista eta pianista izan zen. Chuck Berryrekin batera, nolabait rock and rollaren aitzindaria. Datu bitxi bat kontatuko dizut. 1957 urtean Little Richardek musika utzi zuen apaiz protestante bihurtzeko. Rock and rollaren munduarekin aspertzen hasia zen eta infernura gerturatzen ari zela sentitu omen zuen. Behin, Melbournetik Sydneyrako hegaldi batean motorrak sutan ikusi zituen, eta jainkoaren seinale bat zela iruditu zitzaion. Otoitz egin eta hegazkinari aingeruek eusten ziotela imaginatu zuen, baina dena bere irudipena izan zen, motorrak ez baitzuen zurik hartu. Askok diote Little Richardek ikusi zuena Sputnik zela, egun batzuk lehenago jortia. Tira, baino galdera hemen beste bada. Little Richard hegaldietan galtzerdiak kentzen dituen horietakoa izan zen, ala ez? Wop bam balloon bam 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 to the boot, oh root, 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 to the boot, oh root. Oh wop bam balloon bam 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 bam. I got a girl named Sue. She knows just what to do. I got a girl named Sue. Hemen beste kontu badago, Goiuri, kirola egiteko oso garrantzitsua dela galtzerdi honak aukeratzea. Txirrindularitzarako adibidez. Ui, lagundu behar didazu, ze ni orain hasi naiz txirrindularitzan eta galtzerdiekin galdutan nabil, norainokoak izan behar dute galtzerdiek. Pentsa, garaiaren arabera, zu nola, pixkate garaiez gaindikoa zaren, aukeratu ezakezu moderna izatea edo 70 hamarkadako galtzerdi motx la tobillero horiek erabiltzea. Gaurko egunez jaio ziren Inigo Landaluze, Angel Vázquez eta Sergio Deliz euskal txirrindulariak. Zorionak guztiak, kasuperak argi dezakete ze galtzerdi nahi duzun. Bai, jaiotzak aipatu dituzu Inigo, baina tamalez eriotzak ere aipatu behar ditugu. 2011an gaurko egunez, Italiako giroan mendate bat jeistean erorikoa izan da Wouter Weiland Belgiga txirrindularia hiltzelako. 26 urteko Weilandek erorikoa izan zuen Paso del Brokoko jaitxiran. Helmugatik 25 kilometrora eta horrek besteak beste garezurraren oinarrian ostura eragin zion. Giovanni Tredizzi giroko medikoak azaldu zuenez suspertze saiakerak alferrikakoak izan ziren. Vengo da te, il governo dice puoi uscire dal comune. Un gin tonic, una chiacchiera con te, io voglio ubriacarmi dei tuoi occhi. E anche se tutto questo può essere strano, anche se non ci conosciamo, non sappiamo chi siamo, mi piacerebbe poterti corteggiare senza paura. Uste duzu Inigo galtzerdi berriak estrenatu dituela gaur Leon 14-garrenak? Deno jakingo duzu honezkero, baina Aita Santu berriak olesi izena du. Leon 14-garrena. Bai, atzo Jon Maiak momentu batean pentsatu zuen atletiken omenezko keinu bat zela eta miraria bazetorrela aitortu behar dugu txioa mundiala izan zela. Oso ondo, maixu bat. Gerora errealitateak beste zorak ekarri zuen tamalez, baina txioak esperatzea ekarri zigun. Goiuri, Erromara joan gabe geratu zara. Jada ez du korresponsali behar. Bai, oso eskar izan da, Fumata Biancaren kontu hau, baina badakizu zeinigo, ez du dala Erromara joan behar eta hobe dela gainera hemen geratzea, tamalez itzordu garrantzitsua dugulako gaur arratsaldean elkarretaratzeak hainbat hiri eta herrietan. Apiriaren 25ean Aron izandako hilketa matxistaren biktima Gasteizkoa zen, Gasteizko udalako arbatean jakinarazi duenez. 36 urte zituen eta 56 urteko gizonezko batek bere bikotekideak hil zuen labankadaz. Gizonak telefono bidez aitortu zuen emaztekidea hil zuela eta handi gutxira atxilotu zuten. Eta Guardia Zibilaren informazioen arabera kartzelan dago. Halaber, Euskal Herriko emakumeen mundu martxak hilketa gaitzetsi du eta Euskal Herriko hainbat hiri eta herritan kontzentrazioak egingo dituztela iragarri dute. Gasteizen adibidez 12etan egingo du elkarretaratzea udalak. Beste hildako bat eta jada kontua galdu dugu. Luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre zure legeen kontra. Horrelako kontuak eta bestein bat gai jorratuko ditugu gaurko saioan Eule proiektuak idatzen duen Leira Jartzaguena gure influentzara etorriko delako nomadak gaitun egitasmoko asteburuko azoka aurkeztera. Alaia Vilka, bienar euskaldunak, bere esperientzia kontatu dugu izkigu. Hablamen castellano esaten omen dio poliziak aeroportuan. Eta Idoia Tapia kafeutxa hartzera etorriko da, eta tira, berarekin batera, oian Amaritoren agen bere. Ze ondo, uzten didazun niri esaten inogo. No, si. Maiatzak 9 ditu, eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
Zuekin entzuleok Goiuri ez eizarandia, egunon? Ondo, bai, oso ondo. Osados. Eta izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 976 garrena du, maiatzak 9, goizak 10 eta 20 minutu, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, baina ezkara bakarrik egongo, ez kezkatu. Goizeko 10 eta barkatu, goizeko 10 eta 32 minutu ditugu, eta hementxe abiatuko du segituan, gaurko saioa, baina nik kantu banuen gaur buruan, zuekin elkar banatzeko, eta kantua bera, ahaztu egin zait, baina orain bai, badakitzer jarri. Zuekin elkar banatu nahi dute, bai ala bai. Ez dakitze kantu dene, baina zurekin elkar banatu nahi dut. Izena ahaztu egin zait. Hori da, esan zen idanean bezala... hori badakit norden ere laguna da. Bai, nola izena du, ustakit. Nahaste borraste daukazuzuk buruan. Horrela izan zen? Etzen horrela izan. Bai. Hemen Alberto García, Kevin Johansenekin elkarlanean. Disko berria grabatzen ari dira, Gaua estudioan, hemen Euskal Herrian, Toni Bruneten gidaritzan, 13 izenako duen diskoa, eta tira, taldetzarra, gaur zuen erakarri nahi nuen. Para contar los días, teniendo en cuenta el aire, para ver que la vida a veces es amable. Te dejo el mundo, las canciones que sé yo. Goiuri maite dute bide egin beharko diegu, ez dakit nola osatu gaurko saioa, zein da zure maite dut, pentsatu duzu, landu duzu? Landu dudan, bai, gizu zer maite dudan, jendea zutaz oroitzen denean, zuri buruz edo zure interesakoa den zerbait ikusten duenean. Hau da, zuri gertatuko zaizu pentsatzen dut piragua kontuekin. Jendeak orain esaten dizula, Inigo, bida, aurrekoan ikusi nuen dokumental hau eta agertzen ziren hemen bi neska piraua egiten Halong Bay inguruan eta zurekin horrekin nintzen. Bada Nuria Newman eta nik esaten diet, bai, baina Nuria Newman geizten den togitatik ez da komeni geiztea. Baina jak esan duzun, barkatu, parentzi txiki bat, Nuria Newman jarraitzen baduzu esaretan, eduki zoragarria sortzen du, tipa flipante bat, kaiakean lokisimo ibiltzen dena, oso eroa, eta oso interesgarriak bere ikusentzunezko lanak eta besterik gabe, hola, puntea. Bueno, horixe nire hemen txantxetan aritu gara azkeneko egunetan pegileko onarekin, eta konklabean adituak bihurtu ote garen, eta egia da, ni fededuna izan gabe, oso konklabearen jarraitzailea izan naizela egun hauetan, baina ez horiek egun hauetan, baita duela 11 edo 12 urteko konklabean ere, oroitzen dut aurreko konklabe, beste duela 2 konklabe urak ere tximiniatik ateratzen zela, eta kontu horrek nola baita txiki-txikia nintzenean, ze Juan Pablo bigarrena hiltzenean uste dut 10 urte nituela, 10 urterekin ere sortzen zidala nola baiteko jakin mina irudikatzeak
apaiz kuadrilla bat gela batean giltzapetuta eta gero tximinia batetik kea ateratzen da eta horren arabera badakigu ea aukeratu duten ala ez. Bueno, hori guztia esan da. Gustatzen zaidala, jendea zurekin gogoratzen denean, zuri gustatzen zaizun zerbait ikusi duelako eta nik aste honetan jaso ditut meme, argazki, bideo eta mezu pila bat esanez, begira konklabeari buruzko hau ikusi dut eta ziur gustatuko zaizula, begira konklabeko kontu hau, begira konklabeko beste kontu hau, eta atzo ni banengoen, nere aitarekin eta anaiarekin hozkailu baten mudantza egiten, eta une horretan gertatu zen fumata bianca hori, eta ez dakizu zenbat mezu jaso nituen, berez, konklabearikiko interesik ez zuten jendearenak, esanez, Habemos papan, goiuri, enteratu zara. Hau da, badagoela nere inguruan, lagun talde bat, ikusi zuenean, atera zela, aita santu berria, pentsatu zuena, eta pentsatu zutela, hau goiuriri esan behar zaio, zau goiuriren interesekoa da. Eta hori oso politia iruditzen zait, eta hori zaintza iruditzen zait inigo. Bai, oso politia iruditzen zait nire ere, eta bada zaintza, baina gauzat esango dizut, maite dut horrek parean badarama, jendea zurekin gogoratze horren parean badarama, gainontzekoak aguantatu dugun matraka, hori ere hor dago. Ez que zu piraguarekin, etzara tere matrakeroa. Kontatu izut piragua berria daukadala. Puztu egiten den horietakoa? Ez, hori orain proiektuan dago. Ados. Hori, a ber, naiz, aberatxa orduan, kolpeka. Dena ez da posible. Bide batez, sorionekuak, egitasmoak bere sare sozialetan zabaldu du, eta lagundu zabaltzen eskaerapean, iritsi zaigu, Arkakusoren bidetik. Bihar arratsalderako ematen duten euraldika eskarra ikusita, HKB oso zadirazi nahi dutela, arratsaldeko egitaraua eta herri mobilizazioa bertan berauztera behartuta daudela. Ekaitzak etzigun utziko behar bezain beste egitarauaz eta euskararendako euskaraz eta euskaragatik sortu nahi genuen momentu goxoaz gozatzen. Eta sorionekoak hori ere bada, postasuna, zirrara, irribarrea. Baina lerro hauetatik bidei egin nahi ditu. Lehena goizean euskara etorkizunera zubi dela aldarrikatuz, Nafarroako zubiak hartzea, bete ditzagun zubiak. Ta bigarren arratsaldean bosterdietan herri mobilizazioa gauzatu behar genuen ordu horretan, sare sozialak alik eta gehien mobilizazioko azken irakurketa partekatzea eta zabaltzea. Euskarari ateak irekitzea. Goazen, kanpoan ekaitzea egin bitartean, gure etxeko goxotasunetik euskara zabaldu, mundura erakutsi eta hemen gaudera aldarrikatzera. Sanda bezala, alaxe eskatu dute sorionekoak egitasmoko kidek, eta alaxe nolabait guk ere lagundu diegu, mezu hau zabaltzen, beraz badakizue Nafarroan bihar zubiak hartu goizetan, sare sozialak hartu arratsaldetan. Hori izan daiteke bide ederra, eta nolabait pentsatzen dut data berri bat ere etorkizun hurbilean iragarriko dutela, aurreikusia zegoen egitasmoa behar bezala gozatzeko eta goxatzeko. Oiala igo antzesten hasi, barreak dakar samina, historio honek noiz utzi zion, izateari ipuina, bakardadea lagun zorrotza. Eta Gorkaren maite duta irakurri duzu? Ez, baina banua ozuk irakurri, venga. Jatean jarri du eta nekatu egin naiz, esan du. Nere maite duta da, asteburua datorrela, gaur Arizona antzezlana Zumarragan, grabaketa baserri batean, bihar poesia Gasteizen, eta igandean sorpresa porrotxekin elkarrizketa, adi kultur zastera baino. Zenbat ordu ditu Gorkaren asteburuak? A ber, Gorka tipo azkarra eta tipo energikoa da. Gorkaren asteburuak irauten du asteburu batek iraun behar lukeena. Ostiralean hasi eta igandean bukatu. Hori da. Eta jendeak asteburuak bizi ditu pixka. Larunbat goizetik larunbat gauera, hori egia da. Beraz, arazoa edo meritoa ez da Gorkarena. Ustet, beste irakurketatik imar genukela hemen. Gora Gorka eta gora zu bezalaxe, asteburua zukutzen duten hoiek. Zure irlara heldu ondoren, zen zaria, barruan pizti, kanpoan eule, moztu zenuen aria. Kandela itzaliz, azala erre, eskoaren ernaria, egoak eman gero urtzeko, pero
Zeba, nik maite ditut, hau pixkat serendipia izan daiteke, ez da zehazki serendipia. Da kasualitate, hola, polita, ez? Guainigo, KitKat bat egin dezaket. Boi, noski. Gaurko egunez hiltzen Meinhof. Eta zein da Meinhof? Bader-Meinhof sindromearen izena mantziona. Hori da, bai, jazta. Hori esan barruan. Serendipia esan duzu eta etorri zait Bader-Meinhof burura. Baina, zuk Meinhof esan gabe ez dakit nik Bader-Meinhof, badakizu ze lanak izaten ditudan Bader-Meinhof esateko. Bai. Hori biltzen naiz jendeari azaltzen. Badago, sindrome bat, bueno, honek izen badauka, zera, baina itxoinen nola da, eta hori biltzen naiz, eta esko bizian Bader-Meinhof esateko. Gustatzen zait, maite ditut horrelako kasualitateak, maite dut kantu hau, isiltasun nitunak, erau taldearen kantu hau, maite dut berando xamar deskubritu nuela kantu hau, ez dakit, duela lauzpabost urte, eta esango nuke kantu honek badituela gehiago, akaso 11 urte, orain ikusten ari naiz, diskoa 2014koa dela, eta bapatean aipatu duela, ez, eule hitza, eta, bueno, Leira Jartzaguena gurekin dugun horretan, begiratu dut, esan ez, ui, hau gertatu eginda. Bai, gertatu da. Eta gainera mundu guztia normalan galdetzen zer da eule, eta enak zer da eule, eta kitzea abesti bat, bere zentzuakin erabiltzen duna hitza, Zer da eule, eule da, tejedor esango deuna gaztelelaz, euna egiten duena. Orduan, bai, atzutan jostuna esaten dugu, baina ez da jostuna da pixkat euna egiten duena. Hori da. Nola baite jostunaren lehen gaia sortzen duena. Hori da, bai. Ze ona. Leira Jartzaguenari ere bere maite dut askatu beharko diogu. Trebea da, Leira maite dutak nolabait moldatzen eta improvisatzen ere, Bai. Netorren gaur, hasieran simple. Nik maite dut loitea esan behar nuen. Amengan uste dut, ja nahiko jorratuta dauen maite dut da. Bai, eta orduan beste simple batekin. Maite dut gozaltzea lasai eta ondo. Bai, eta gaur esan dut gaur nire eguna da. Eraman dut ume aurre eskola, eta esan dut ordu erdi daukat, eta nederrea jun naiz, tostada hon bat. Bueno. Eta ze normalen jaten dut, umea, enzimera gaineri, hola, kafea bestetik, eta horrekin konformatzen naiz. Eta daukatenen eguna gozaltzeko ondo, da, ze placer. Ja, ze gauza, gure entzuleok zuek gozaltzen duzue. Hola, tajuz. Nik adibidez, ez. Nik goizetan kafea hartzen dut soilik. Baina azken aste hau oporretan izan naiz, eta kuadriakoekin Tenerifen apartamentu batean ginen, eta azeko sariak prestatzen genituen bertan. Bai, kuadrian gozaldu zaleak dira, antza denez, edo oporretan gozaldu zaleak. Antza denez, 40 urterekin ogartu naiz nire kuadriakoei gozaria gustatzen zaila. Bai, a ber, gauzat esan bizut, aurreko bidei bat egin genuen behin Sevillara, igual 30 urten bueltan hola, ez? Eta antxe gozaltzeko ezken honez erosilen egunean, iritsi eta, erosiko dugu eta bitartean, hor taberna hori eta, Manoloren taberna zan. Manolo, beralaba Maria, etxeko familia bat antxe denak, eta iritsi eta hasi nintzen Manolo hori, Manolo, jarri jazu 3 pringa, 4 karnemetxa, pare bat salmorejo, hemen zea, gringa bat, Andaluzian ibilitagoan naiz, eta hango janariare asko maite dut. Eta eskatu genion, ez dakit, 8 lagun balin baginen, 75 euro edo 100 euroko kontu bat, gero ja, goizeko 12 ziren, igual, rebujitua jarri guzu, bukatu genuen, Manolo, Maria eta emaztea zegin nola zen, ikaragarri lagunak egiten da, egunero joaten ginen, ja, ara gozaltzera. Hori sopolita da. Baina bai, aste honetan zehar hori biligara, ogia xigortu, tomatea txikitu, olioa, urdaiazpikoa, arrautzak potxe egiten, hortxe, bai, arrautzen arrura honi nintzen. Hori bai gustoko dut, gozaltzeko espada ere, arrautzak bere puntuan 4 minutuko egoste puntu horretan egitea, eta, azkenean gozari puska batzuk antxe ikaragarriak, beraz, bat egingo dute leire maite dutarekin. Super fan, eta nio bat naiz gainera, nire behatzen nengonen, zegoela klasen bat, eta esate zigula, ni gozaltza eta unero, 2 arrautza eta urdai azpikoa, eta ez da gizeta gu beti kolakaoa, beti klasiko hori, zereala, kolakaoa, eta
iritsi nintzen unibertsitatea, eta esan, zer da, arrautza gozaltzean, eta handik aurrera, nire plazerra, arrautza tostada hon baten, esatzen nintzen, ordu lorden leheno da ordu erdin, baina gozaltzeko. Eta nitza gozaria da superimportanta, eta nire alabak ez du jaten ezer. Eta da gauza, beti, nahizu, baina ez tesun nahi, baina eta nahizta eskaini, da hon gauzari goxona, esateu, ez, ni amaikak arteola, ez. No, aizo. Nire alako xean naiz, bai? Nire bai. Eta aurrekoan entzun nuen, nik nutrizioaren inguruan, ideia zipitzik ere ez, baina esan zidaten, emakume ontzako, garrantzitsuago dela gosaria gizonentzako, baino, bai, eta zikloarekin, eta zer ikusi daukala, bereziki adintarte batean, eta gozaltzea, emakumentzat bereziki garrantzitsua dela gosaria. Eragin handiagoa duela gure gorputzen, gizonengan baino, eta graz, Ia da, zorionez, zorionez, gero gauzak atzera buelta asko ematen dituzte, baino, zientziak ikertzen du gero eta gehiago, eta genero arrakala ere gainditzen hasi gara ikerketa horietan, eta nolabaiteko ikerketa zehatzagoak ere badaude, odeola gutxi ere jakin dugu emakumezkoek gehiago behar duzuela lo egin oinarrian, gizonezkoak baino, eta bar. Hori egia da, bai. Arrautzen aipatu duzunean, etorri zait burura, arrautza kriminalizatu zen garaia, eta ez dira emesturte pasa. Arrautza batean desagertu zen gure dietetatik, kolesterola zela eta bestea zela. Eta ikerketek gero erakutsi ziguten ez hori gaizki egindako interpretazio bat zela, eta arrautzak ematen zuen hori, arrautzak gordinak edo arrautza egosiak edo ematen zez, gordinak jitu gabe. Universian jaten nun koizen eta faltzeko bai, eta orduan eman, igual gaur arrautza gehi, eta hori ez da oso. Bueno. Bai. Gure entzuleak ere iskas gozari kontuetan, Gorkak nik infusia bakarrik, arkakusok, banik ez dut izaten gozaltzeko gogoa gehienetan, hemen gozariekin... Uste dut, alare, goizetan gozaltzeko gogoa izate hori dagoela lotuta gauetan berandu eta asko afaltzearekin. Baita, igual. Baliteke. Eta horrek lo kalidaden eragiten du. Bai. Eta hau esaten dizue, gauetan asko afaldu eta berandu afaltzen duen pertsona batek, alegia, ez da dogmatik, baina nutrizionistak uste dut hor, erabat adose oten direla, bizpairu ordu uztea komeni dela afaritik lora bitartean, eta horrek askotan suposatzen du, ez da gita txalego zazpitan afaltzea, goizo eratzen den jendearentzat, eta nik ez dut hori egiten, baina. Ojo, txateko mezu hau, leire lasai, lehioan ikasteak konpentsatzen zuen arrautz asko hartzearena. Bai. Hola da. Gizut hori ulertu? Azkenean lehioan ikasteak, azkenenan arrautza tortilla patata jate genuen baita. Eta goizetan baita areaino jun behar izatea, eta dena, jari martzan. Esfortzu bat. Bai. Nietzen hon arkakusorekin ikasi, ez da? Egia esan, sonatzen dit pila bat arkakusok, eta esango nuke ikasi ez, baino ingurun bai. Eske, zerratik gertatzen arkakusok mundu guztiarekin ikasi duela? Bereziki iluntze honean iritsi eta iluntze honean juten zineten entzat, kazetaritzakoek ez genekin hori zertzen. Ala, arkakuso. Hori ospea. Tira, bagoizeko 10 eta 38 ditugu, gure txat hemen zabalik utziko dugu, eta zoazte idazten lasai gurera, eta baita WhatsApp ez idatzi nahi badiguzu ere, aspaldi ez dizuegu horarazi gure telefonoa, baina 6 zazpi bi, 5 lau, 8 lau, bai WhatsApp eta bai Telegram bidez, helarazi nahi duzuena, hori gozaltzen duzuena ez kontatu dizagukezue, edo eta nahi duzuena, baina gaur lehia jartzauena ez da gozari ez hitz egitera etorri. Uste dut, hala ere, aurkeztuko diguzun ontarako energia asko behar dela, eta beraz, bere protagonistek ondo gozaltzea beharko luketela. Bai, eta egia da, protagonistarekin gelditzen naizela batzutan. Igual urtean 2 aldiz gozaltzen dugu, baina Hernaniarra da, eta orduan kuian gozaltzen dugu. Kuian, ezagutzen ez duzuen antzat, kuian gozaldu behar da. Ados. Gozarion bat hartzea. Eta orduan, aurkeztaren ator, Uxue da, bere Xiart proiektuaren atzean dagoen sortzailea, esango nuke, igual, marrazkilaria ilustraziotik sortzen duen artista. Orduan, Uxuek bere Xiart proiektua 2016an jarri zuen martxan, eta ilustrazioan oinarrituta, gaur egun ite ditu animazioa, ilustrazioa bera, serigrafia, eta beste hainbat
disiplina ezberdin iruditik abiatuta. Eta uxuetani, ezagutu ginen pixkat, baita dinago Euskal Herriko emakume sortzaien elkarten buelta horretan, eta gaur egun lantalde motoren gabiltza baita lanean. Eta orduan, bere proiektu aurkeztera nator. Bai. Oso ondo. Bai. Gu ezagutzeko irrikan, gaina, claro, dinagu kolektiboko proiektu guztia gustatzen zaizkigu, beraz, orain beste behar bat, orain dirua gastatzera joango gara, eta hori da. Gero gure boltsikoetan arazoak baino, ez, egin behar dira, babestu behar dira horrelako proiektuak. Bai, eta gaur egun gainera, azken aldean ikusten nahi, sare sozialetan pila bat, nola ilustrazioa, azkenan inteligentzia artifizialakin nola dauen matxakatuta, eta orduan gaur ilustrazioa lantzen duen pertsona batekin ator, eta zer hobeto, uxue baino. Eta, pixkat, uxuen ilustrazio bataz nimaite minutu nintzen, ze uxuek hasiera baten behintzat, gaur egun baita, muralak egite ditu, eta beste hainbat, motatan sortzen du bere artea, baina sortzen zituen emakumeen gorputzak anitzak. Bai, zen nik gaur egun baita ikusten dudana da, umentzako eta ipuin batzuk ikusten eta orain dira dela, kanon horiek, umeak, pixkat, pinpan, hilerik gabe, rektoak, ez daukate triparik, ez daukate, eta pixkat uxuek hortatik ies egiten, sortzen zituen emakume gorputz oso anitzak, eta nire kasuan importanteak hiledunak. Osa, ni hileduna izan naiz beti, eta umetatik ikusten dituen ilustrazio guztia zean, klaro, pintatzen du kolore batek, eta ez dauka marratxorik bezala, ezta? Eta netzat, irudikatze hori marratxoak netzako izan zen, zer da nau, ez? Eta gaur egun, umea daukatela, eta ipuinak, pixkat, saltxeatzen abilera eta hola, iruditzen zait importantea umentzako baita ilustrazioak bide hori hartzea. Ez? Eta hola, umeak ikusi alizateko, realitate ezberdinak nola dian. Bai, zegia da, gero esaten diogula, ez? Umei, gorputz guztiak onartu behar dira, baina gero zuk, gero ikusten duzuna, aldizkarietan, telebistan, liburuetan, gorputz estilo bakar bat balin bada, zure buruan daukazuna da, nire irakutsi date gorputz guztiak direla, onartu behar direla, baina gorputz desiragarria da, hau. Bai, eta esfortzua egin behar dut, gorputz guztiak onartzeko, baina gorputz guztiak horren azpian dagoena da, gorputz ez normatiboak onartu. Ze normatiboak onartuta dozken. Ez da, hor badago langatxo bat gainditzeko zea hori, eta bai. Eta referenteak eukitzea, ilustrazio txikitatik hasita, ja ez nabil gaur eguneko seriak, edo pelikulak, edo umek ez dira eduki horretan sartzen, ez? Baina ilustrazio txiki ipuinetan agertuko dianak, eta adibidez uxue eta hauek animazioa lantzen dute baita. Momentu honetan argizagi proiektuarekin dabiltza, esango nuke titulo dela zubiak adiskidetasunerantz. Beka bat jaso zuten, eta orduan animazioa lantzen dabiltza baita. Orduan mundu horretara iritsi alizatea eta gorputzan iztasun hori erakutsi alizatea, banetzako superimportantea bihurtu da. Zelan transmititu, umei hori eta. Orduan, uxuaren irudi mota edo marrazkia gustatzen zait baita horregaitik baita. Eta azpimarratu nahiko nuke puntu hori. Oso beharrezkoak iruditzen zaizkit horrelako marrazkiak lehen esan dezuna, hilearekin adibidez, gogoan dut lehenengo aldiz Agat Soglet dela Frantziako ilustratzaile bat Instagramean topatu nuen, eta berak marrazten zituen bikoteak gehien bat hori egiten du, ez? Laminak eta egiten ditu oso erromantizismotik, ez? Eta egoan bikote bat baineran elkarrekin, edo gero ohean, edo elkarrekin bizikleta batean, eta ikusten nuen marrazki askotan emakumea gizona baino handiagoa zela. Eta arreta eman zidan. Eta pena da, arreta ematea, ez dagoelako guztiz normalizatu da, baina pentsatu nuen, begira, beak marrazten ditu, ze niri orain marrazteko esaten didazu, bikote bat eta aterako litzaidakena, da gizona altuagoa, handiagoa, sorbalda handiagoak, eta emazte gaia neskalaguna txikiagoa, argalagoa, eta... De hecho, antropologia, nire bikoteatani klase berdineko gara, biologia ikasi genuen, eta antropologian, zan hori ez, esate ziguten, normalean, gizona beti da handiagoa, eta emakume beti da txikiagoa, hola da, orokorrean, eta gupe giratzen ginen, eta...
Bueno, gure kasuan. Gure kasuan, Gure kasuan ez da, eta mutila da pixkat txikioa, Bai. eta beti atentzioa deitzen du bikote baten emakume handigoa izatea. Bai. Seguru horrelakoak gertatu zaizkiola inoiz Arkakus hori. Adibidez. Ze oso handia da. Arkakuso oso luzea da. Bai. Bikotea duena duela, nolait, estandarrak hautsita Seguruni bai. doa Arkakuso. Seguruni bai. Arkakusok esan digu, bueno, gora usue da lo más jarri digu, eta, a ber, dio, pista bat, gora leioa, edo gora leioatik. Bai. Leioatik proiektu komunikatiboan nintzela tabarra ematen zuna. Bai, goatzen. Horain bai, ezta? Hori nahi zuen konfirmatu Arkakusok. Bai, guztiz. Holaxe, eta pixkatu xuekin lehengo baten hitz egiten, esan nion nola etorko nintzen ona, eta hori, eta esan zidan, Leire, esan dezakezu, duela urteak ez dudala bilduma berri bat ateratzen. Ez? Normalean, uxue bildumaka eta ibiltzen zen, eta arropak seriegrafiatzen zituen baita, eta horrela. Eta badira urteak ez dudala bildumarik ateratzen. Baina orain atera du fanzine bat, loreak nola marraztu, eta lako... Hala dioz, nola marraztu lore bat. Hori da. Lore bat nola marraztu azalduko ez dizun, fanzinea. Hori da. Eta atera du fanzine bat, eta esan dit, eta bilduma bat prestatzen abil. Eta bildumaren lehenengo gauzatxoak egongo dira salgai, Altsasu datorren igandean, honetan ez, urrengoan. Maiatzak 18. Maiatzak 18, Altsasun, ze nomada gaitunan edizio berria dator, azoka berria dator, eta antxe hongo da uxue bere bilduma berri horretako lanekin. Bere Instagrama erakusten ari gara entzulei, ez duen bidez jarritzen dutenei, eta sortzen duena ederra da. Baina bere estetika guztia ere, da, zoragarria, bere estilo pertsonaletik abiatuta, nola jazten den, bere etxea balin bada hemen iruditan ikusten ari garena. Pakita Estudio. Irikizuela Pakita Estudio, ez dela komentatu, 2008 batean, Hernanin bertan. Eta da, estudio bat sormena garatzeko, saltzen ditu baita beste sortzaile batzuen lanak, eta tailerrak ematen ditu noiz behinka baita. Orduan, interesantea da, unmentzako egiten duelako, baina batzutan ez hain unmentzako baita. Orduan baita gertutik jarraitu behar da, bere Pakita Estudioko tirabira hoie konturatzeko, no ez da tailerron bat eta bertara juteko. Ze ederra dena, ze ederra uxoren unibertsoa. Eta katua, ze polita bere katua. Katu txiga, bai. Nantzeko doa, baina ez diazu deitu. Tira, eta zer aurreratu dezakezu Altsasuko hitzordu horretaz? Izango da la kristana, beti bezala, hori ezin da ukatu. Eta, ezagutzen aztuenak, nomada gaitun, da dinagu Euskal Herriko emakume sortzaileen elkarteko azoka nomada bat. Eta Euskal Herrian zehar ibili gara, hainbat herri, eta 13. azoka izango da. 13. ja? 13. Matxo maitia. Bai, 13. Superstizioetan sinisten dezue? Bai, esan ez. Oso ondo. Bai, esan ez du inoiz sinetxi. Arkatu, baino, zerbait badira nomada gaitunen, sorginak dira. Hori bai. Sorginak ez diote superstiziari beldur. Egia da. Bai. Eta 13. bigarren aldia Nafarroa zapaltzen dugula, Iruñan izan ginen geltokin, eta oraingoan berriz Nafarroagaz, Altsasura, mugatik gertu. Ze jendeak esatu, Altsasu hoi lekutan egongo da. Eta ni goierritik dago. Bai, segituan. 10 minutu ez dakit asko esatea da, baina, hola, portu baigo, jeitsi eta bertan. Altsasu izango da Euskal Herriko leku, ez dakit, estrategiko den hitza, baina Ego Euskal Herriko, hobeto esan da, Ego Euskal Herrian, ez dakit, Iruñatik gertu geratzen da, Gasteiztik gertu, hori da, eta Gogandik gertu baita. Bai, Goierri, Tolosaldea, Gipuzkoako Goierri eta Beterritik ere gertu, Donostiatik Altsasura ere... Tren geltokia dago, hori da, baita ere, bai. Aitzakia. Bai, pixkat, begiratzen dugu alde horretatik nomada gaitunetik baita, jende antzako alik eta irisgarritasun handiena edukitzen gune bat bilatzen, eta Sakanan egin nahi genuen, eta Sakanan bazken Altsasu ikusten genuen igual estrategikoena edo egokiena. Gainera, aterpe polipoli badauka kulturgunean aurrean, Iortia kulturgunean aurrean,
eta aterpe horren azpian egongo gara. Ze kulturgune ederra bide batez ziortia, eta ze gune politia inguruan sortzen duena. Bai, eta trentxoana, eta gune oso politia da, eta aterpea baita gainera egurrezkoa da, eta la estruktura pixkate bitxia dauka. Eta, egongo gara, 22 proiektu ezberdin, beti bezala disiplina oso anitzak bilatzen ditu gure azoketan, bigitxigintza, ilustrazioa, moda, ceramika, kosmetika, umentzako gauzatxo batzuk, pixkat denetik beti bezala. Eta gaina, hori, izango da, goizeko 11:00 irutara, eta ongo da, bertako neska bat, irati, gozogintza veganoaren proiektuaren atzean dagoena, eta eskainiko ditu gozoak, pintxotxo batzuk, dena veganoa. Epa! Bai. Eta daria esan ziten, leire, nik ura eta kombucha eskainiko. Begira! Bai, orduan, Baditu oraindik frigorifikoan kombucha botila batzuk? Bai, baditugu. Baritu zizkiguten zidernauteko lagunek, eta hor gabiltza, tarteka porrudun kombucha alastatzen, bestetan kombucha zitrikoagoak, eta ez dut esango aditua garenik, baina hori biltzen gara, gure katatxoak egiten. Arituak. Esan du, gozaltzen pixkat eskaxak garela bigarren kafeko lantaldekoak. Bosea duzu dagoeneko, ez da? Katalogoa ikusten ari naiz, gozogintza veganoa Instagramean, sakanan mimo handiz eta modu artisauan sukaldatutako gozo eguneko vegetalak, eta hortxe katalogoa jarri digute, eta gero, azenario bizkotxoa. Intxaur eta txokolate gaietak. Gaztatarta originala, edo txokolatezkoa, edo lotus gaieta duena. Pantxineta, limoi eta amapola bizkotxoa. Azenario tarta. Zein benetan iruditzen zaizu gaizkinik gozea dukitza orain momentu honetan? Ez, gaizkitzait iruditzen. Iruditzen zaidena da harritzekoa. 976 saio egin ditu bigarren kafeak. Hoietatik, 900 aipatuko zenuen goze zinela. Beraz, ez dakit, meritoa gozogintza veganoarena den, edo birea xamarra zuen. Bueno, baina meritu pixkat baita ere. Esan dugu, Altsasu dagoela oso erdigunean, Euskal Herriaren erdigunean, hobeto esan da. Gasteiztik ordu erdira, Iruñatik 35 minutura, Donostiatik ordu betetik bera, Bilbotik ordu bete ingurun, eta hortik aurrera, hori sakana guztia eskura, Goierritik oso gertu, nolabaite Arrasate ingurutik ere ordu erdi ingurura, oso ondo kokatuta. Ni batzutan, noma gaitunan, erabiltzen dugu baita momentu bat, eskusai, aitzakiai, nolabaiteko alternatiba bilatza, eta mundu guztia, eski urruti dago, ezagutzen duzu Altsasu? Badakizu nun dagoen? Ez daukazu ideiaik, ez. Eta udan nora juten zara oporretan? Saloura. Claro. Eta ez duzu Euskal Herria ezagutzen. Saloura gertuen joaten dena. Eta bada itzakia bat, Euskal Herriko mapa baita zure buruan kokatzen hasteko, eta herri ezberdinak ezagutzen hasteko, eta... Gero horrek egunean behinen segulako abantaia ematen dizu gainera. Seguru baliet. Gero Iortiako ez talguna agertuko da, eta bida, Altsasu. Altsasu, badakizu, bai. Baina oso plan politia da, igande goizean, esan duzu 3 arte. Hori da. Goizean, paseotxoa, azoka ikusten duzu, erosten dituzu horrela sorkuntza politiak, gero buelta bat ematen duzu, ezagutzen duzu ingurunea, eta gero, benetan, asteburua aprobetxatuta, joaten zara etxera, eta ezin jogok esaten zuen bezala, larun bat goizetik, larun bat gauera asteburua bizitzen duten. Asteburu pasa idea, bai? Asteburu pasa, baita. Larun bat zizun, larun bat sakana ezagutzeko pixkat, ingurua, mendia, dena, eta gero, urrengo gunen iganden azokara. Etxera bueltan Erdibana Toyota zarrean zenbat aldiz okerreko irtera elurra bidertzean beldurra diotloari. Baina oraingoan Leire gauza bat eduki behar duzu oso presente dela zure estanari argazkia ateratzea bezeroak iritsi baino lehenago. Bai, eske gainera pentsatzen ibili ginen, eta esaten nuen, ordu erdi gehiago utziko dugu montajerako? Normalan 11etan adazten dugu azokata. Bai, 11:30. Eta helburua da, nire postua montatuta dagoen argazkia ateratzea. Bai, eske azkenan, nomada gaituneko antolatzaileak sortzailea gara baita, normalan azoketan ez dana gertatzen. Normalan antolatzen duena da esternoa, eta zuen postua jarri eta listo. Eta orduan gu juten gara pixka lehenago. Azten gara gure postua montatzen, baina nahizta esan 10 baino lehen esagertu,
mundu guztia gertzen da beratzi terdietan, orduan zure postuan montatu balditzen da, jendea jarrera egin, eta bai, pixka lokura izaten da, baina helburua Oso ondo. argazki ateratzea. Bueno, itzordu hau, ziur naiz, zure jarraitzaileek adi jarraituko dutela, ze ikusi izan ditut eskaerak eta zure erantzuna askotan dela azokan. Hori da. Non topatuko nola eros daitezke produktu hauek azokan? Azokan. Bai, eta gainera kakorratzen kasuan, azokan bakarrik. Jendeak esan du, online, eta nik ez. Ez que nik esaten dudanan, gure azokak berezia direla, eta gure postua berezia dela, zerbait gaiti da. Ez da, sin más, asmatzen duela jendea engantxatzeko. Ez que azokan bakarrik. Eta gero, ez horrek, ze balio ematen dion zerbaiti. Ze hau, gero jendeak esaten zola, ze polita tokia hori, nola lortu duzu? Azoka bat egin zuten, maiatzaren 18an altxasun, eta nik ere nahi dut nola lortu ezaket. Urrengo azokan. Hau berezia da, bat eta bakarra. Eta horrek ere sortzen du, zuk ezin baduzu inolaz ere joan, bertara joango den norbaiti eskatu beharko diozula zuretzat erostea. Jendeak hori egiten. Hori da, horrelako, eta gero horren aitzakien ere, aspaldi ikusi zuzun lagun horrekin kafetxo bat hartuko duzu, edo konbutxa bat, eta sortzen da horre harreman saretxa. Agurtuko du, Leira Jartzauena, Eule proiektuko arduradun, eta bide batez, gaur dinagu kolektiboaren eskutik, beste sortzaileak ere erakustera edo ezagutzera eman dizkigunak. Uste dut, bide batez, beresi artere egunen batean igual kafetxo bat hartzera gonbidatu beharko dugula, ez? Noski baiet. Ikuste dut hor badagoela fanzine horren inguruan eta fanzineren bueltan zer kontatua. Lehenzagiri buruz, batez ere, esan zidan, badabilela bilatzen nun proiektatu beraien animazio hori, eta igual sekretutxo batzuk edo kontatzen dizkizu animazio horri buruz. Bai, ze lehenengo pausoak ezagutu genituen Durangoko azokako beka lortu zutelako, eta gu Durangoko azokan ginen iragarri zutenean, eta pixka bat, artetxo bat hartu genuen berarekin hitz egiteko, baina orain proiektua ja martxan dagoela, bai, amua botako diogu. Leira Jartzauena, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zeren zain gabe gai izan bere gain izaterik gabe irten bide bat bada ez da izango hemen utzi gazteak bakarrik libre gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera, nire adiskide. Zain, eguzkiaren zain, gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera, inola gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta sinez menortan ardazten da.
Teoria bat, Gorka Orbizuren kantuarekin egin ditugu azken 2 minutu hauek, eta bagoaz azken ordukoaren bila segituan estudio zentraletara, Oñatz Aizpuru lankidea bertan dugulako, beraz, enmai dazue entzueliok segundu bat, eta bagoaz, Oñatz Aizpuru egunon. Egunon bigarren kafeako lagun guztiak, egunon Inigo. Marfilezko 54 pieza pentsa konfiskatu dituzte Bizkaian. Irudiak atera ditu Guardia Zibila Espainiarrak interneteko atarietan legez kanpo saltzen ziren zenbait figura dira. Marfilezko edo bolizko 78 eskulturare atzeman ditu. Bizkaiko bizilagun bat ari dira ikertzen flora eta faunaren kontrako delitu eta kontrabandoren legea hautsita. Irudiak ikusgarriak dira. Benetan. Gasteizko parlamentuan gaurkoan aspaldiko partez, gobernuaren kontrol saioa Josu Astiria EH Bilduko legebiltzarkidea mintzo da momentu honetan. Ugarretxen sailburua, gobernantza administrazio digital eta autogobernuko sailburu bezala, uste dut udalegea zergatik ez den behar den bezala defendatu azaldu behar duzula gaur, irmo defendatzeko eskatu zigun legebiltzarrari. Areago eta garrantzitsuena dena. Kontua da kasu honetan udalegeari dakizuenez elegitea jarri ziola Alderdi Popularrak, udaletan euskara hutsez aritzeko artikuluari eta ondoren Espainiako auzitegiak artikulu horren kontrako ebazpena kaleratu zuela eta Lakuako gobernuak garaian kasazio elegitea berandu jarri izanagatik irmo izan dela, eta horregatik kasu honetan interpelazio hori. Aldez aurretik eta gaurko egunari begira ere, Euskal Autonomia Erkidegoan, Arabezka eta Gipuzkoan beraz, hezkuntza maila, mai negoziatzailea, elkartuko da gaur eguerdiko 12etan berriz ere, datorren asteko 5 eguneko greba eta larunbateko manifestazioa dira atariko, eta Peio Otxandiano EH Bilduko parlamentariak hala galdegin dio Imanol Pradalesi gaiaz. Uste dut gaur bertan, daukagun gatazka laboralen aurrean, behar dugula desblokeatu egoera, bihar oinarrizko adostasun horiek hasteko kudeatzen beste era batera. Urtebete pasatu da, gobernua martxan hasi dela, eta uste dut, badela momentu hausnarketa bat egiteko, eta denok konsziente izateko, beste pantaila batera pasatu barraela, eta lidergo politikoa hartu behar dugu. Kasu honetan Pradalesek erantzun dio, batetik baietz Otxandianok eskatutako hezkuntzako gatazka gainditu, bideratu eta sistema behar duen eraldaketari heltzeko prest daudela. Eta bestalde, betetzen ari direla hezkuntza legeak dioena, sistema hobetzeko ahaleginak, aurreskoletan, hezkuntza berezian edota jantokien lorturiko akordioak aipatu ditu honek. Aitortu du erronka handia dituela, baina horri ari zaiola hitz egiten. Eta amaitzeko bere hitzaldia nolabait greben aurkara egin du. Pido una reflexión sobre las consecuencias de las huelgas para el alumnado vasco y pido responsabilidad, con voluntad negociadora, sin líneas rojas, poniendo en el centro de la negociación la mejora de la escuela pública vasca y no otros objetivos. Así, el acuerdo creo que es posible. Y hoy, la buena noticia es que seguimos sentados en la mesa de negociación. Y por eso hoy quiero ser positivo. Hor beraz, bigarren kafeako lagunok, ari gara esaten, Gasteizko parlamentutik gaurkoan, albiste batzuk, gehiago ere baditugu, eta guzti horiek esan bezala kontatuko dizkiogu entzuleari aurrerago. Ondo da Oñatze eguerdiko 12etan informazio gehiago eguneratzeko eta jarraipen hori egiteko aukera izango du hementxe naiz irratian. Goizeko 11 eta 3 minutu, laizter 11 eta 4 izango dira, aurrera egingo du esan da bezala, kafe hutsa arratzeko tartea iritsi zaigu eta. Cocaine flame in my bloodstream. Sold my coat when I hit Spokane. Bought myself a hard pack of cigarettes in the early morning rain. Idoia Tapia Martínez, Iruña, aktore eta abeslaria, artista eszenikoa. Arte eszeniko eta musikak beti izan ditu aldemanean, etxe barru naiz kanpoan, eta txikitatik jaso du musikan hezkuntza eta baita arte eszenikoetako disiplina ezberdinetan ere. Antzerki, zirko edota dantzan. Horrela, batxilergoa aukeratzerako garaian, arte eszenikoei zuzendurikoa burutu zuen. Naiz ondoren, itzulpengintza eta interpretazioa egin.
Baina berehala ohartu zen hori etzela berak burutu nahi zuen interpretazio mota. Eta orduan erabaki zuen antzerkia ikastea. Donostiako arte estenikoen tailerrera joan zen, 2017an, eta bertan 2020an amaitu ondoren, dantzertin sartzea erabaki zuen, ikasketak iaz bukatu zituelarik. Ordutik hainbat proiektu eta artistarekin lan egiteko aukera izan du, eta baita bereak sortzekoa ere. Antzerkian, Ximun Fuchs, Anartzu Azua edota Inigo Satrustegiren zuzendaritzapean lan egiteko aukera izan du besteak beste. Irati Belezekin batera, Sastakai antzerki taldea sortu zuen, eta bertan hilekoari buruzko antzezlan bat sortu zuten. Hilekoa bizitzeko modu asko daudela, erakutsi nahi zuten. Beti ere, umoretik eginez. Beraiek diotenez, punkia eta zekena zen, baliabide urrirekin egina eta itxigabeko zauriari gatza bota nahi ziona. Atzamarka kolektiboarekin komunetik lana eskaini zuen 2021ean eta eskabidean taldeko musikare ere izan da denboran eta orain bere bakarkako bideari ekin dio. Man needs something he can hold on to. 9-pound hammer or a woman like you. Gradu amaierako lan bezala hasi zen Alter Nation ikuskizuna. Orain gutxi, Loraldian estreinatu dena. Bertan, ahots efektu artifizialak ikertzen hasi zen Idoia, eta hortik abiatuta, identitate nahasmendu disoziatiboaz hitz egiten du. Berak dioen bezala, ez da aditua gai honetan, baina beste realitate bat ezagutu nahi zuen artearen bitartez, eta ikusi, noraino azter zitekeen umore eta jolasetik. Azken batean pertsona hauek beste realitate batzuk sortzen dituzte euren errealitatea jasateko, eta horrela, identitate ezberdina garatzen dituzte. Gaur, bere identitatea edo bera hobeto ezagutzeko aukera izango dugu. Esfortzu handia egin du gurean izateko, Iruñeatik onaino etorri baita, eta hemen dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Idoia Tapia Martinez. Kaixo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Mira, nintzen mikrofona urbiltzen urrunduta nuen. Bueno, ongi etorri, lehenengo galdera bi goiurik egingo dizkizu. Gero oianak eta nik ez tegit zerbait egingo duan hemen, bai, zerbait egingo dugu, baina goiurik jaurti ditzala. Bi galdera egingo dizkizut, baina zuk aukeratu dezakezu bakarra erantzutea, Hau da, bietako bat, eta gu horrekin konforme geratzen gara. Vale. Galderak biak botako dizkizut. Lehenengo galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Zure funerala, egun hori ez dakit, agian noiz bait pentsatu duzu, agian ez duzu inoiz pentsatu eta orain jarriko zaitugu pentsatzen, hori, nola gustatuko litzaizuke izatea. Eta bigarren galdera da, norbaitek egingo balu zure bizitzari buruzko pelikula bat, baina esango balizu, pelikula bat egingo dugu zure bizitza kontatzeko, baina ez dugu kontatuko jaiotzatik orainera arte. Kontatuko dugu soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Ze etapa aukeratuko zenuken, ze pasarte, ze urte tarte, ze... Horixe. Beraz, horiek dia bi galderak eta esan bezala zuk aukeratu bietako zein erantzun. Horiek bai galderak, Bai. Ostras, ez dakit gainera, lehenengo galderari batzutan erantzuna emana izan diot, ez? Justo, Oier Zúñigak lagun batek eresia ikuskizuna zuen, bueno, eta honen inguruan aritzen zen, ez, eta bukaeran txarteltxo batzuk jartzen zituzten hor bertan idazteko, eta lehenengo saldia zen, ni hiltzean, eta... Nintzen guatzen, nintaz bai. Eta orduan, azken aldean, bueltak eman dizkiot horri, baina ez dut erantzunik, Bai beti pentsatut, bueno, ez dakit, osea, a ber, nik... Behin baino gehiagotan pentsatu dut honetan, eta, bueno, uste dut dela gizake guztiok igual egiten dugun zerbait, igual ez, baina... Igual ez, Igual ez. Nik uste badaola jendea zet. Ez dakit, nola, imaginatu jendea zugatik sufritzen, ez dakit, oza, como que, noiz bait hori etorri zait burura, ez, baina, bai gustatuko litzaidak, bueno, ni ere egon naiz, bueno, igual ez hileta momentuan edo krematorioan edo, ez? Baina gero egin diren omenaldi batzuetan edo justo gogoan dundola gurasoen lagun bat hiltzenean omenaldi bat egin zioten eta kriston festa izan zen. Eta bueno, niri ere gustatu zitzaidan hor egotea, ez? Eta holako despedida batean egotea, orduan, bueno, pues olako zerbait nire izenean egingo balute
Bueno, pozik egongo nintzateke, ez nintzen teatiko. Bueno, egin dezatela nahi dutena, ez? Azkenean, bueno, galtzen banaute, norberak ezakit kudeatu dezala bere mina nahi duen erara. I lost all of my vanity. Beste ez dugu erantzungo, ezta? Ez, diogu aukeran, bietako. Batzuetan hortxe gehatzen dago Juri Abra, bera ez. Bueno, nik aipatu dut, Idoia musika, dantza, zirkoa denetarik, ez? Horra arteak, bueno, aldamenean egon dira, ez? Txikitatik eta batxillergo aukeratu zenuenean ere, bueno, hor, garbi izan duzu betidanik arte mundura hurbildu nahi zenuela edo bideratu nahi zenuela hortik? Baitu, a ber, osea, egia da, zirkoa eta dantza egin duela esaten duenean da, como txikitako gauza batzuk ez naiz hemen akrobata mundiala, ez dantzari mundiala, baina, bueno, egia da justo atzo hitz egiten nuen nire amarekin, urte asko eman dituen nik eskolaz kanpoko jarduera bezala zirko klaseak hartzen edo justo auzoan Ainoa Juanizek ematen zituen klaseak eta hor bildu ginen taldetxo bat 5 urtetatik eta hor ni egon nintzen, ez dakit 14 urte izan dituen arte. Hor, bueno, ez, hor, eta egia da, hori atzo hitz egiten nuen amarekin, klase horiek adibidez asko eman zidaten, asko, osea, nik uste dut, 9 urte horietan adibidez, zirkoa egin izan ez banu, igual ez litzaidak piztuko hainbeste grina antzerkiaren inguruan edo, bai musika oso presente izan dut beti, aita musikaria delako eta ama ere, bueno, kantuzalea eta musikazalea amorratua. Eta beti izan dut hori presente, baina arte eszenikoei, antzerkigintzari edo dagokionez, nik uste nire lehen urratsak izan zirela zirko klase horietan, orduan, bueno, kariñoz gogoratzen ditut. Berriz ere etzara bueltatu, zirkoaren mundura, ez. Egia esan ez, asko gustatzen zait klauna ere bai, interesatzen hau pila bat, baina, bueno, dantzertin eduki dugun ikasgai batetaz aparte, ez dut berriro ukitu asko zirkoa, baina gustatuko litzaidak, hor dago beti. Eta ikasketa nahiko formakuntza desiente jaso duzu, esan nahi dut, egontzara bai Donostiako arte eszenikoen tailerrean, hemen jendeak TAE bezala ezagutzen duen horretan, eta gero gainera dantzertin jarraitu zenituen ikasketak, 4 urtez ere, esan nahi dut, bueno, egin duzu zure... Bai, bizkat, ez que justo... Donostin bukatu nuenean, gaina justo pandemiak harrapatu gintuen, nire promozioa pandemiak harrapatu gintuen ezin izan genuen amaierako muntaia egin, orduan pixkat, zera geratu nintzen pixkat gogoz, eta gero baita ere, sentitzen nuela etzela nahikoa, oso galdutan nengoen, bukatu genuenean, nik, antzerkian lan egin nahi dut, baina ez dakit nondik hasi. Sentsazioen pixka bat, oraindik falta zitzaidala, formakuntza eta ezagutzea batez ere, panorama, igual, ezagutzea jendea, eta hori dantzertiko urteek eman didate. Hori galetu behar nizun, bai, hori lortu duzu, falta zitzaizun hori uste duzu, hartu duzula. Bai, orain ziurrago sentitzen naiz, uste dut saretxo bat bai egin dudala, bai klasekideekin, eskolakoekin eta horren bitartez ezagutu dudan jendearekin, ezagutu dut pixka bat Euskal Herrian zer mugitzen den, zer ezen mugitzen, ere, orduan, bai, gaur egun esan dezaket, bueno, bai, gutxienez, bai, ezakit, estabilidade gehiago daukat hor mugitzen saiatzeko. Eta esan duzu, zer mugitzen den eta zer ez den mugitzen ikusteko edo ezagutzeko aukera izan dut. Mugitzen dira gauzak eta zer ez da mugitzen? Bueno, esan nahi dut, ze gabezi ikusten duzu zuk agian? Bai, nik uste dut estruktura falta handi bat dagoela, ez, justo Aitzolek aipatzen zuen hemen bertan, egon zenean, Aitzol klasekidea izan zen, eta erabat ados nago berarekin,
nik adibidez ikusten dut, eta hau ere formolekoei entzun izan diet, eta irakurri izan diet, ostras, antzoki pila daude Euskal Herrian utxik daudenak egunero, ez? Astelenetik, ostiralera utxik daudenak. Adibidez, zergatik ezin dira olako espazioak ireki, ez? Konpainiei edo sortzaileei, erresidente moduan, edo olako estrukturak falta dira, eta bueno, gero, diru laguntzetaz bizi garela, edo ez, horretan dependiente garela, eta bueno, hor falta da lan asko egiteko, hortartean daude, bueno, pues, lanartea bezalako plataformak, eta borrokan, etengabe, baina, bueno, bai, gabeziak badaude. Aipatu dituzu espazio hauek, ez, sorkuntza lanerako edo bideratu daitezkenak. Zuk adibidez, Idoia, sortzen duzunen zuk egin duzu bai konpainia ezberdinentzat eta baita zuk zure lanak ere sortzen dituzu. Orduan, lan hauek sortzerako garaian, adibidez, ze espaziotara jo duzu edo nola hasten zara hori guztia egiten? Bueno, egia da nik nire lehen lan nola potentena, orain Alternation dela dantzertin hasi nuen, orduan dantzerti izan zen, bueno, instituzio importantea honen hasieran, ez? Bai espazio fisikoan eta bai bide laguntzan edo tutore batekin nengolako hor beti. Baina gero bai, batez ere sorkuntza bekak, hori ez, egonaldi deialdiak, batez ere Euskal Herrian bilatu ditut, Dinamoa sormen gunean egon ahal izan naiz, Aiaraldea ekintzen faktorian ere, eta bueno, pues Euskal Herrian barna irekitzen diren deialdi guztietara bidaltzen, eta hortik pixka bat tiraka, bai. Aipatu dut Alternation, okerrespanago, martxoaren 21 izan zen estreinaldia loraldian, bai, ezta? Data hori zen. Konta iguzu, nik esan dut hori gradu amaierako lan bezala edo abiatu zela, zuk aipatu duzu oren txere dantzertin eta tutorearekin pixka bide lagun izan zenuela. Nola abiatu zinen, konta iguzu pixka bat hasiera eta gero nahi bauzu joango gara, gehiago garatzen. Bueno, nik, ja, 3. mailatik 4. mailakorako uda horretan, ja, nintzen pentsatzen, ez, graduara mailarako lan bat egin behar dut, zer egin nahi dut, badakit zerbait performatiboa egin nahi dudala, hau da, ez lan teoriko bat bakarrik, baizik eta zer eszenikoa aurkeztu nahi dudala, eta, bueno, pues pixka bat, burua irekita, ez, aber zer etortzen den, zer mugitzen nauen, eta ni orduan eskabidean nengoen oraindik, eta, bueno, musika munduan nahiko murgilduta, eta egun batean, kontzertu batean, lagun batzuk burutik taldekoak ikusi nituen soinu froga egiten gure aurretik, eta hor bazuten bokouder bat, bueno, kajatxo bat, ola, pedalera bat, botoi askorekin, eta teklatu bat, eta entzun nituen soinu frogan, eta efektu pila bat egiten, eta hots pila bat, desberdinak, eta niretzako supersugerentea izan zen, ez? Ostras, zenbat aukera ematen dituen horrek, ez? Igual, antzerkira eramatea hori interesgarria da, ez? Eta galdetu nion, Asier Kaponi, hori zer da? Eta ezakitzera argazki bat aterako diot, bale, tal? Eta horrekin, osea, set horrekin, haiek zuten set hori kopiatu nuen, eta ahots efektuekin, hori esplorazioan hasi nintzen, ahots efektu bakoitzak ze pertsonaia motara eramaten nauen, edo ze egoera motara, edo lakoak, jolasean, hori izan zen fase luzena, esplorazio eta jolasa, eta material eszenikoa sortzea, ez? Eta hortik hasi zen pixka bat, orduan nila behar nuen, bueno, data bat neukan ere, lana aurkeztu behar nuen, orduan, bueno, pues Matxalen de Pedrorekin, nire tutorea izan zela, hor ari ginen, ez? Zer kontatzen du honek, zer kontatzen dute ahots efektuek, osea, ez genuen erabili nahi kapa estetiko bat bezala bakarrik, baizik eta benetan ahots efektuak erabiltzeak gaur egun zer esan nahi duen edo nora garamatzan, ez? Eta horra gertu zen, bueno, nahasmendu hau, identitatearen nahasmendu disoziatiboa, gai posible bezala, ez? Egia da, trastorno patologiko bat dela bere baitan, ez? Baina, bueno, badaude analogia asko egin daitezkenak, ez? Bakoitzaren ahots desberdinak guk ere ditugu, ez? Segun horekin eta zegoeratan gauden. Modu batean edo beste. Bai, Idoia batek edo besteak hitz egiten du, ez? Eta, bueno, analogiak egin daitezke horren bitartez. Orduan hori izan da pixka bat. Eta nola sentitu zara?
jenda aurrean egin duzunean edo estreinatu duzunean? Ba, oso ondo. Bai, egia da, Bilbon bertan egin nuela eta lagun asko etorri ziren, eta jende ezagun asko, eta hori beti da oso ona, estreno batean ondo, inguratuta egotea, babestua sentitzen zelako, baina egia da ere, justo loraldia zelako, eta, festivalak igual bere publikoa daukalako, eta askotan, jendea animatzen da, ezagutzen ez dituen gauzak ikustera, edo gero bloinek jotzen zuen, eta, bloin dago, baina aurretik zer dago, guazen, eta ikusiko dugu, eta orduan jende ez ezagun asko ere etorri zen, eta lepo bete zen, eta oso pozik egia zen, oso harrera polita izan zuen. Bai. Iruñan ere egingo duzu, etxian, hori, ze espaziotan egingo duzu? Geltokin. Geltokin. Geltoki ere bada espazio bat, Iruñan ematen ari zaiona bere lekua pixka bat olako gauze, bai, kulturarloan, bai, azkenean kooperatiba bat da, taberna daukate, denda zakitze, baina, kulturari ere bere espazioa ematen diote, oso toki fisiko polita da, eta, espazio ematen duena pixka bat. Hemen, egia da, Naparrak etortzen zaretenean eta beti uste hortikan bideratzen dudala ere pixkatze, egia da, ez ditugula askotan izaten, Oier aspaldi izan genuen, Maitane Perez ere izan da, orain gogoan. Oso goza guapa da, zegero, jotentzea Iruñera jotzea, eta topatzen dituzu, Oier, Maitane, idoiatzegoen kontzertu hartan, baina topatuko dugu etorkizunean, justu ibili ginen duela gutxi, geltokira bota bar duguean jotzeko, eta baina, pixkat, gure mini estena hori ere, topatzen duzulan, eta oso goza polita da. Bai, eta Maitanerekin batez ere gogoan dut, asko aipatu genuela, beraiei, berak aipatzen zuen bere konpainiarekin, kosta egiten zitzaiela, igual, zonalde ontara, etortzea, eta gero Nafarroan ere askotan, hartzen zirela, Euskal Autonomia Erkidegoko konpainiak. Ez dakitzuk hor aldaketaren bat ikusten ote duzun, edo bai, edo badago ja, ez dakit beste espazio mota batzuk. Egia da ni, Nafarroko, Iruñekoa naiz, baina egia da, Bilbon bizi naiz, orduan ez nago igual hain presente Nafarroko estena horretan, baina bai, Oierrekin eta asko aipatzen dudala, eta berak asko hitz egiten duela, horren inguruan, Nafarroan ere antzoki asko daudela. Sarea izugarria da, eta oso antzoki ona dira, Bai, baina, zaila dela sare horretan sartzea, orduan nik egia da ez dudala oso ondo ezagutzen, ez dakizkit klabeak, baina, uste dut oroar, zaila dela sartzen, nik nire ikuspuntutik, hasi berri ikuspuntutik ere ez dakit ez daukat estruktura formal eta esperientzia dun bat eta kostatzen du, azkenean nik egin behar dut dena, hori galetu behar, zuzuari zara dena egiten, orain txeretan, bai, ez dut banatzaile batekin lan egiten, edo, eta, baina, baitere, lasaitasunez hartu nahi dute, baina, bai, ni nabil, orduan, klaro, nik ez ditut programatzaileak ezagutzen, ez naute ezagutzen, orduan, zaila pixkat sartzea hor, baina ni ikasten nahi naiz, sektore honetan eduki behar dela pixkat morro, ez? Bai, pixkat, ez etza baduzula, eta niri kostatzen zait, baina ikasten ari naiz pixkat morroa botatzen, eta idazten, deitzen, gonbidatzen, eta alako gauzak. Egin beharreko, lan batez, batzutan kosta itetza eguna agian batzuei, baina egin beharrekoa. Galdetu nahi nizun ere hau, gustatzen zait, zu esan duzu eskabidean ekin aritu zinela, nik ere aipatu dut, musika beti hortxe egon da, aldamenian, oso ezberdin bizi da oholtza musika egiten ari zarenean, edo beste performance, edo antzerkia egiten ari zarenean. Nola sentitzen duzu hori zuk? Niretzako bai eta ez. Hau da, beste energia desberdinak dira, uste dut, disposizioa, formatua desberdina delako, publikoa ere desberdin kokatuta dagoelako, edo ez, oso desberdina da, baina badago zerbait nik bi munduetan sentitzen dudana, ez dakit, magnetismo bat edo dauka estenatokiak niregan, eta beti gertatzen zait,
Hasieran oso urduri jartzen naizela, baina gero kriston gustora nagoela, osea, minutu bat pasatzen da eta relajatzen naiz pila bat eta disfrutatzen dut pila bat, eta hori bai musikan eta bai antzerkian gertatzen zait. Bueno, aukera desberdinak ematen dituzte, baina oso libre sentitzen naiz bietan. Uste dut behin, elkarrezketa batean aipatu duzu orain ikuslea, karo, adibidez, ja disposizioa edo, bueno, jendeak zer bilatzen duen gauza batean edo bestan desberdina dela. Ta aipatu zenuen elkarrezketa batean, ez dakit oraindik hori pentsatzen duzun, antzerkian zorrotzagoa dela ikuslegoa musikan baino, egiarekin zorrotzagoa dela. Hori esan nuen, Bueno, hori irakurri dut nik uste dute, topatu dudala. Ez urtetan, ez dakitzeko. Bazar esan bizut, saionetan gara intensitatearen oso zaleak. Beti intensitate gehigarriaren alde. Hobe sobran faltan baino. Hori da. Ostras, ez dakitzen testu ingurutan baina izan daiteke, igual momentu horretan sentitzen nuen hola, igual muturra oraindik sartzea kostatzen zitzaialako, edo ez dakit, a ber, eske nik uste dut igual energiarekin, ez? Osa, momentu horretako, ez dakit, igual formatuarekin edo zer ikusia daukala, ez dakit, azkenean musikaz beste modu batez gozatzen dugu, ez? Beste erlajazio batetatik edo herri honetan gutxienez, hori, ez? Ez da berdina eserita egotea, areto batean, adi, edo garagardo bat eskuan, kuadrillarekin, hemen pixkat hitz egiten dut, orain pixkat dantzatzen dut, ez dakitzen, orduan, osea, esan nahi dut, ez diot musikako ikuslegoa edo entzulegoa ez denik Bai. Zera? Ez dakit nola esaten den. Bueno. Bai, baina ulertzen dugu. Bai, hori, baina, bueno, beste, iruditzen zait batzutan disfrutonagoa. Bai, guztiz, ados nago. Eta hau ere, igual, noiz esan zenuen, gustatuko litzaizukela jendea, musikan gertatzen den bezala antzerkia egiteko gehiago elkartzea. Adibidez, uste dute, igual, gaztetan, musika taldeak sortzen dira, mala urtekin, bai, ustut badakidala noiz esan hori, bai, begira. Eta ados nago, bai, hori da, niretzako gutxienez Iruñerrian gertatzen den, edo lehen, orain dela urte batzuk gehiago gertatzen zenez, nerabeak elkartzen ziren musika egiteko. Dozein punkarrada jotzeko, eta elkarrekin musika egiteko, eta horrela sortu zen eskabidean, adibidez, osea, mala urterekin elkartu ziren, batzuk etzekiten ez da instrumenturik jotzen, eta horren arira hasi dira musika munduan, eta bakarrik, hori ez, adisketasunagatik, eta, bueno, pues, aizialdi eredu pixkat desberdin bat sortzeagatik, edo ez dakit, ez? Eta, bueno, guapo gongo litzateke ere, pues hori antzerkian gertatzea, lo que pasa que igual ez dakit, jende gehiago dago musikarako grina daukana antzerkirako baino, ez dakit. Edo, ez dakit, igual gaur egun gehiago gertatzen da, ez? Baina, igual disiplinarteko tasuna gehiago, bueno, ez dakit, pixkat amets bat da, Osa, ojala gertatuko bazen. Bai. Berriz ere bueltatuko gara pixka bat Alternationera. Aipatu duzu Matxalen ibilizela Matxalen zure tutore bezala eta lagundu zintuela hori. Iazko ekaina inguru hortan kokatuko gara, ez? Eta hau martxoan estreinatu duzue. Bidelagun izan duzu denbora honetan zehar ere, zesan nahi dut azkenan zu bakarrik zaude, oholtzan dena zu egiten ari zara, ez dakit hori kanpotik, batzutan ez, esaten da kanpo begiradarena edo zuzendaritzarena, nola kudeatu duzu edo nola joan zara sortzen, kentzen, jartzen? A ber, Matxalen horregon da beti, ez? Prest, igual ez beti ensaioetan eta igual fisikoki ez, baina beti egon da oso prest ni laguntzeko, eta de hecho azkenengo egonaldian estrenoa baino lehen eta aurretik Dinamoan egin nuen bestean adi egon zen, ez? Bidalizkiazu bideoak eta bidalizkiazu eta zalantzak argituko ditugu, gero kanpai espazioan egon nintzen azkenengo egonaldia egiten, eta hor Matxaren nirekin izan nuen. Orduan, bueno, pixkat, bai izan dut hori apoio hori, berea, oso garrantzitsua izan dela niretzat. Eta gero, bueno, bai saiatu naiz Max Sánchez egon da nirekin ere bai, pixkat argien mundua nirekin irudikatzen, eta azkenean, eskenik nabaritzen dut, bakarrik pasatzen ditut ordu asko, baina norbait etortzen denean, batean lanak egiten du, fum. Osea, da beste movida bat orduan, saiatzen naiz jendea etortzen, bai. Eta oholtzan, zuk egiten duzu adibidez, soinua zuk egiten duzu dana.
Argia ere bai? Bai. Bai, Dena, nik dena. Bai, gero eta, bai, jende gehiagok egiten duzue dana? Bai. Igual da pixka bat ere versatilidadea bilatzea, Bai. Osea, azkenean, bueno, pues hori, ni baliabide gutxirekin, nire poltsikotik dirua jarri behar izan dut, ezin ditut kriston fokoak erosi edo lo que sea, ez? Eta, bueno, bilatu dut bidea ni autonomoa izateko, ez? Zentzu horretan, eta baita ere, pues, ikuskizun versatil bat izateko, eta edo zein tokitan kasi eman daiteken ikuskizun bat da, ez? Soinu ekipo bat baldin badago, nik egin dezaket orduan. Ez du komplikazio askorik, niri ere diru aldetik ez naiz autonomoa, ez naiz, orduan, bueno, pues, erresten dizkit gauza batzuk, ez? Teknikari bat eraman beharrez izatea, edo olako gauzak. Eta Alternationen ondorenerako baduzu zerbait? Ez, orain honekin, bai, badago zerbait. Osea, bueno, ni pertsonalki sorkuntza bezala, sorkuntza propio, ez, osea, behar dut gainera pixka bat, erlajatu, pixka bat, utzi hori, baina, bai, bueno, beste gauzatxo batzuk ditut, oraindik. Hor airean daudenak. Bai, airean daudenak, baina bai, baditut proiektutxo batzuk, bai. Lehen aipatu dunik komunetik lana, eta uste dut geltokin egintzen dutela hori ere, ez da? Zer kontatu ezakezu lan honi buruz? Atzamarka kolektiboa, bueno, interesgarria da gian ere ezagutzera ematea. Bai, Atzamarka kolektiboak idatzi zuen liburu bat, bueno, egin zuten poesia, ilustrazio liburu bat, hainbat kide ziren hor, Inigo Satrustegi tartean, eta orduan, proposatu zieten egitea Kondestable Jauregian bueno, horren aurkezpen moduko bat edo, ez, zehozer horretatik tiraka, eta orduan, elkartu ginen batzuk, Inigok batez ere izan zuen gidaritzaren ardura, ez, eta bueno, nahi zuten sortu alako, bueno, errezital musikatu antzestu bat, holako zerbait, eta hor elkartu ginen musikari batzuk, Pateko orkesta, deitzen zen orkesta magnifiko bat, Inigo lerkietan, eta ni antzesten. Eta Mikel proiekzioetan. Bueno, hor talde bat, hor batzen eukan, inguratuta zeunden. Bai. Eta ze esperientzia izan zen, ze hor gauza intimoi buruz eta hitz egiten zenuten? Bai, hori egia da, nire partea ere Inigok idatzi zuela, osea, monologoa eta Inigok idatzi zuen, eta bueno, bai, zen pixka bat, aurkitzen zutela igual, komunzuloa, edo komuna zela gauza intimoez eta aldi berean kolektiboez hitz egiteko oso metafora ona, ez, edo espazio egokia. Eta hortxe, intimitatea ere kolektiboa da. Orduan, bueno, pues, komuna tokia proposatzen horretaz hitz egiteko. Bai, galetu behar nizun, komunetiken inguratuta bai, baina bakarrizketa bat berriz ere. Alternationen bakarri zaude, eta bakarrizketa moduko, bueno, zerbait izango da, imaginatzen dut, nik oraindik ez dut ikusteko aukera izan, baino eroso sentitzen zara hor, posizio hortan. Bai, eroso sentitzen naiz, baina oso desberdina da, oholtzan bakarrik egotea, eta sormen prozesuan bakarrik egotea, Nik berez, deskurritut nahiago dudala bakarrik ez egon, sormen prozesu batean. Baina holtzan bakarrik ez naiz deseroso sentitzen. Orduan urrengoetara begira, sormen prozesuan, bueno, saiatuko gara inguratzen. Hori da. Gonbidatu jendea Alternation ikustera joatera, urrengo emanaldietan zehar, dituzunetan, sortuko diren berri hoietan guztietan, eta nola esango zeniek etortzeko? Bueno, nik uste dut, ondo pasako dutela, oso entretenidoa da, eta aldi berean pixka eta hausnartzeko espazio ematen du, baina ongi pasako dute, eta bueno, emanaldi gutxi batzuk ditut, maiatzaren 17an Errenterian, eta maiatzaren 29an Geltokin, baina, bueno, nire sare sozialetan jartzen joango naizela, así que, hori, animatu daitezela. Animatu daitezela, ez da?
animatu daituzela. Osatzen da gure basoa, naiz horren beste espero, zute eta furtiboak, argatik ez dirudi, ez gaudenik eroak. Pila bat gustatzen zait horrelako jende gaztea, beti esaten dute, uste dut. Oraintxe ikasketetatik atera berri eta bar, eta ja proiektuak sortzen, eta ez badagoela grin hori gogoa, eta gauzak egiteko espazioa ere badago, ikuslegoak hor gaude, ikuslegoa hor dago, eta oso politia dela zuek entzutea, eta ikustea, bai, grin hori badagoela hemen. Grin eta goze horrekin agurtuko dugu Idoia Tapia Martinez, lehenengo hartu dugu gaur, eta bigarren kafea, etorkizunean ere hartuko dugu, ze gaztetasunak zerbait badu da, margena daukagula hoiana, oraindik. Bai, errepikatzeko. Gauzare xurgatzeko. Idoia Tapia mila esker gaur gurera etortzeagatik, eta, Iruin ingurura goazenean ere abisatuko dizu. Hori da. Eskerrik asko zuei. Zaindu. Keep calm and bigarren kafea. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian, zurrumurru batek apurtzen du, haraneko isila, aingerua deabruz jantzita, sorbaldatik zirika, honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira, besoak zabalik, ezea zalean adrenalina. Entzuleok atzoko saioaren gure maite dutetan aurkeztu genizuen, gure bigarren kafeko lagun berria, Goiuri. Bai. Eta azaldu behar dugu, bere batxieregoko ikasketen baitan, badagoela alako atzerrian praktikak edo egiteko egitasmo bat. Helburua, ikasleak berak ezagutzea bere etorkizunean, hortxe buruan bueltaka duen ogibide hori gustoko izan dezaken, ala ez. Sekulako inbidia ematen dit bide bat, ez? Ni oso galduta egon nintzelako, garai haietan, batxillergoan, eta 16 urte, 17 urte, 18 urte buelta horretan, ez nuen batere argi zer egin nahi nuen, nik banituen ikaskide batzuk oso argi zutenak. Nik irakasle izan nahi dut bai ala bai, eta 10 urte ditudanetik, badakit irakasle izan nahi dudala, beste batzuk, nik izan nahi dut medikua, eta bokazionala da, eta orduan beti da nik jakin izan dut, eta nik beti esaten nuen. Nik ez daukat ideiarik ere, ez? Eta orduan esaten nuen, horrelako aukera bat eduki izan banu, ez? Batxillergoko ikasketak egiterakoan, hainbat enpresa bisitatu eta lana nola egiten den ikusi, agian, ez dakit, iruditzen zait gauzak errazteko balio duela. Baina menari naiz nien ere kontutxoak kontatzen inigo barkatu moztu egin zaitut. Ez, ondo dago. Kontua da, hori, gure eskutaraino heldu dela, Bienatik, Alaia Bika. Ai, zer bat gustatzen dut. Ia, ondo. Vika. L-rekin. Vilka. Vilka. Alaia Vilka Santos, eta, atzo ikusi zenuten bezala, Alaiak euskeraz daki, ama euskalduna duelako, eta amakala hitz egin diolako, Alaiak alemanez daki, aita alemana duelako, eta zure hizkuntza egunerokoan orokorrean alemana delako, eta ingelesa dakizu, nazioarteko hizkuntza bezala eskolan eta ikasi duzulako, eta kaso gu bezala telesaiak eta horrelako kontuak ere ingelesez ikusten dituzulako. Nola esango zenuke bigarren kafea alemanieraz? Zweites Café. Ze polita. Bienara joan bardugu egitea. Eta kafe bienez, bienar kafea, hori da, kontzeptu bat gurera asko iritsi dena, gazteleraz. Kafe bienez. Bienan ez esitzen. Hau da napolitana bezala, ez? Napolin ez daudela. Ez daude napolitanak. Bienan badago kontzeptu hori Bienako kafea bezala. Badago, izan du meloz.
berez ez da berezia, baina Vienako jendia oso argo daude. Ados? Zakit. Bai, badago beraz, hola, Badago. txobinismo puntu bat hor, Vienako kafearekin, eta hortik. Orduan, badaukagu Zu kafezalea beste zara, Alaia? Bai. Oh, toma. Nola? Bai. Nola, unbetxo bat zara, eta nola ematen dizute kafeina, hori izan posible. Ez, baina ni kafea erraten badut, lo egiten dut oso ondo. Beraz ez dizula urduri jartzen. Ez. Zabat urte dituzu, Alaia? 17. Igual, 35 dituzunean, sentituko zu kafeak pixka bat urduritzen zaituela, zure loan eragin pixkat baduela. Bueno, entzuleo, kontua da, Alaia gurekin izango dela praktiketan datorren astean zehar. Eta ikasiko dituela kazetaritzaren eta ikusentzunezkoaren arloko, gauzatxo batzuk, edo, saiatuko gara, aste betek ez du askorako ematen, baina hemen gure laborategian badakizue, bai podcast gintzan, bai irrati gintzan, bai bideo gintzan, esparro askotan aritzen garela gustora, eta saiatuko gara pixkate denetan esplotatzen, ezta? Esplotatu ez da hitzein. Bai, gauza diren bezala. Saiatuko gara erakusten, guk egiten duguna, saiatuko gara gure bide lagun izan dadin. Esplotatzen, pixka. Inigo, ez zera biltzeko hitz hori. Ez gero salaketa jarriko digute, iritsiko da postaria, eta guk esango dugu. Begira postaria. Susako liburu bat. Susako liburu bat ekarri dugu postariak, eta izango da salaketa bat. Audientzia nazionala. Hainbesterako ez, baina. Ez hainbesterako ez. Aldean bezala, herriaren erdian. Aizu, Alaia, gurekin izango zara eta poza ematen digu, baina badaude gauza batzuk azken egunotan, atzo, kontatu zen izkigunak mikrotik kanpo eta oso interesgarri egin zaizkigunak, ze hasteko Alaia bada Euskal Herrian gaur egun gutxi gertatzen den edo oso arraroa den kasu bat. Euskal Herrian ara etorri, euskalduna izan eta espainolez ez dakien pertsona bat, edota iparraldean euskeraz jakin eta frantsesez jakingo ez luken pertsona baten parekoa. Eta horrek azalpen bat dauka. Ze zoritxarrez azalpen hori eman egin behar duzu. Ez da gauza arrunta. Bai, jendia flipatzen du. Beti. Eta, ama beti nahi zuen Vienan beti atzerrian egon zen. Bere bizitza iaia guztia. Eta, beti nahi zuen gurekin euskera mantendu. Baina gu leno txikia ginenean ez dugu lertzen, ez dugu lertu. Zergatik euskeraz, eske Vienan alemana denbora guztian, eta orduan esan dugu beti, ez pelma ama beti euskeraz, baina azkenian aberastasun bat da, eta pozik nago. Eta zuri Euskal Herrian, erraminta ikaragarria ematen dizuna, bertako izateko, ze bazara, nolabait, alemana, austriarra, kaso honetan, austriarra, igual pixka bat alemana aitaren bitartez, eta pixka bat euskalduna amaren bitartez, baina hor bidean, Espainiarri izan gabe. Eta horrek batzutan arazoak sortzen ditu. Ze zure pasaporteak jartzen du, Espainia. Bai. Bada, guk kuñatu askori entzuten diguna. Zu euskalduna, zure nanak zer dio, eta horrelakoak guk ere. Entzuten, zure nanean jartzen du, zure pasaportean espainola zarela. Eta iritsi Polizia Nazionalaren kontrol batera, eta zuk espainolaz jakinez, eta poliziak erreakzio honegi izan ere ez. Ez, beti udaran etortzen gara, urte asko, eta beti bilura, loiura, aeroportura, eta leheno zegoen polizia hor. Orduan beti ikusten zuten pasaportia espainola, baina ezin genuen hitz egin. Orduan beti oso aserre hartzen ziren, eta garasika eta dena, eta beti beldurez azkenian. Eta horrelakoetan zer egiten duzu? Ingelesez komunikatzen saiatzen zinen edo? Ez beti horrela geritzu nintzen, eske oso txikian nintzen. Orduan, eta ama beti zerbait esan zuen, baina oso... Lehenengo egoera desatsegin hori bizi behar izaten zenuen. Ze gauza, Beste batzuetan gertatuko da baita ere, ez jakintasunetik, ez? Ikusten duenak zuk euskera badakizula
eta soilik euskera ez, alemanera eta inglesa hitz egiten dituzulako, baina gaztelania ez dakizula, gertatuko dira, nik uste dut bi reakzio ez, bat ez duena ulertuko eta gainera epaitu egingo duena, nola da posible edo hori ez da posible edo ez duena sinistuko, baina bestela ere, polita izan daiteke, adibidez aurrekoan taberna batean gertatu zitzaiguna. Joan ginen elkarrekin taberna batera, eta zerbitzariak ez daki euskeraz ikasten ari da, ez dakit oso ondo, uste Marokokoa dela? Bera. Bai, marokierra da. Bai, marokierra dela, ez? Bai. Eta bera, ari da pixka bat euskera ikasten, baina oraindik ez daki, eta orduan gaztelania badaki, eta... Bietara egiten du nola baitez. Oinarrizko gozak euskeraz egiten ditu gurekin. Zer nahi duzue, auta beste, edo kafe utxa, eta beste, eta hor ondo moldatzen da, baina gero, momentu esaldi pixkat komplexuagoak ez ditu. Bai, platerak endu ditzakete hori ez daki. Bukatu duzu, igual esaldi luzeagoak oraindik ez dakizki, eta orduan, hasi zitzaigun gaztelaniaz, eta orduan, aipatu genion, ez baina alaiak ez daki gaztelania, eta bera konturatu zen baino, euskaraz ari zaderete zuen artean, orduan gaztelania ere jakin behar du, ala behar ez, eta ez hori da, baina... Ez euskera daki gaztelania ez, eta berak, baina hori posible da. Hori da, posible da, baina harridura oso sanotik. Bai, sanotik, horregatik esaten nuen, bi reakzio mota ez, bat agian, batek epaitu egiten zaitu, eta beste bada ez jakintasunetik, noski, zerbitzari hau izango balitz Euskal Herrian jaioa edo inguruan jaioa esango genuke. Nola ez dakizula hau posible dela, baina bueno, ez jakintasunetik egiten zuen, bera atzerritarra delako eta politia izan zen, ze interesatu zitzaion, baina nola da posible? Orduan, horrelakoak ere politak izan daitezke. Baina gainera tipa gero esan zuen, ez? Oso ondo iruditzen zait, ez? Nolai, ez dura pentsa gaizki iruditzen zaidanik, bakarrik nekiela nola zen posible. Claro, baina berarentzat lehen kasua izango da, ezagutzen duena. Bai, ziurrenik. Bueno, zuk zenbat ezagutzen dituzu? Ez hain beste, ez? Bai, horregatik, bai. Jakin dau posible dela, ezagutzen ditute, horrelako kasu batzuk, bai, tontakerat esaten ari naiz, horrelako pertsonekin dokumentalak egin ditut, baina hori nintzen konturatzen hori, baina bai, badiez, Hiroshi izeneko neska emakume japoniar batek askotan kontatzen zidan hori, ez, Tokion Euskal Herria etorri eta en español, por favor, zela eta ez dakit españolez, I can tell it in English, eta olako egora raroak sortzen zirela, ez da berak zen, nik aldudan bitartean behintzat Euskal Herrian, lehenengo hitza beti euskeraz egingo dut, eta bai horrelakoak ezagut izan ditut, baina bueno, hau ez dakit zergatik kontatu zen igunan atzo berezia egin zitzaidan, zekaro zuri horrelakoak ere gertatu dugu zaizkizu. Taberna batera, denda batera, dozein tokitara joan, eta horrelakoak bizitzea. Bai, askotan, eta gainera saiatzen naiz beti euskaraz hitz egiten. Eta jendia askotan esaten du en castellano, por favor, eta ni gelditzen naiz horrela, baina moldatzen naiz, egiten dut eskuekin zer nahi duten, eta diru ematen dut, eta jasta esaten badu, eginia dago, baina ez da ona. Bueno, bai, eta bienan askotan gertatzen zait, jendia ez duela ulertzen, zer den Euskal Herria, zer den euskera, eta bai oso triste hartzen naiz, beti, eta bai daukat selekzioan kamiseta, bai nahi nuen, eta amatxo esan dit, bai erosiko dizut hori, esko bera pozik jari da. Noski. Bai. Eta jendia beti, zer da kamiseta hori, bai, eta ni beti, berriro. Edo niri izena edo, bai, alaia da, bai, horregatik. Ze gauzak, lenguan justu, lenguan ez, atzu izango zen, hau, araia kontatu zigunean egoera hau, lagun batekin izketan, esaten zidan, gure herrian, badute kuadrillako bat, egoera antzeko batean, umei euskaraz egiten, Grezian bizi dira. Torren, umeak etortzen direnean udan, badakite zego xoki dendetara joan daitezkeen bakarrik, eta zeinetara ez. Ze euskaraz bakarrik dakite umeak. Bale. Herrian badaude goxoki denda batzuk, zeinetan zerbitzen duten, edo jabeek, edo ez dakiten euskaraz,
eta beste batzuk non euskaldunak diren, eta orduan umeek badakiteia badokate bere mapa mentalean, denda hauetan goxokiak erositzakegu bakarrik, eta beste hauetan ez gaituzte ulertzen eta rollo bat da. Barrenak eze zure begiak parean, nire burua maitatzen sekula, erakutsi ez didatelean. Atzo kontatu zen igun, alaia euskal musika, euskal liburuak, audioliburu formatuan bereziki gustoko dituzula, naiz eta gure liburutegi txontatik ere, dagoeneko aletxoren bat ikusi dudan lapurtu duela. Aukeratu duzu? Bai. Eta zein aukeratu duzu? Bueno, izan. Horari da irakurtzen. Galdu egin dugu. Olakoak dira gure hilekoak. Begira, bai. Izango luke gainera. Buruz bega zaila da. Bai, alde batean dauka hor gordeta, bai, ikusten dut, lapurtzeko prest. Bueno, lapurreta baimendua da, orduan ez da lapurreta guzti, ze baimena eman dizugu liburu bat hartzeko. Orduan ez da lapurreta. Elkarrezta egin genuen gainera, autorarekin. Bai. Olakoak dira gure hilekoak txalaparta argitaletxekoa, bai, aizokuk liburu pila bat dauzkagu hemen, eta egia esan ez ditugu behin eta berriz irakurtzen. Orduan, ez daukagu denborarik horretarako, orduan, aizu beste bizitza bat lortzen balin badu liburu honek, beste esku batzuetatik pasatzen balin bada, gu, zoriontsu baina agian, egin beharko genuken nahiago sinaduraren bat edo bigarren kafeko liburutegitik edo horrelako zerbait idatzi beharko genuke, ez? Bai, hori da. Eta honen batean autorarekin topo egiten baduzu ere, egin dezala bere sinadura. Badu lignin usai dauka? Ez, beste usain badauka. Eta hori, saiatzen ari nintzen identifikatzen. Igual, bigarren kafe laborategi usaina? Ez gero aipatuko dugu. Dauka impresioaren usaina. Impresioaren usaina? Bai, erabilitako impresio motagatik, pintura motagatik, bai. Horrek ematen di usaina. Aditua zarazu, gero? Bueno, aditua naiz. Nik itzultzen dut haurtzaroko usaimen memoriatik Manley usainera. Manley Margolen usaina hartzen dute liburu batzuk tintaren komposizioa bera. Begira. Niretzat hori da itzulpena, baina ez dakit. Bueno, izo, ipatu beharko dugu baita ere, entzun ditugun abesti pare bat, berak aukeratu dituela, Alaiak eskatu digula Ieta kantu nafarra, berak eskatu digula bulego oso zalea delako. Bai, hungaga kontzertu bat ikustega. Ez azkoitia, baina bestia. Azpeitian. Bai, eta oso ondo. Bai, amatxokin eta bere anaiakin junginen, eta ere kamiseta eta jertxia egosi dugu. Bai, noski. Hori da, grupi guztiz zalea, bulegoko zalea. Aizu, bai, Tom Lizara zuri kontatu beharko diogu. Bai, eta aizu, hurrengo kontzerturako igual zegito paritxoren bat presta dizaiola, ez? Hori da. Badago, datorren astean bulegoren kontzerturik ez? Ez, bulego geldi dago. Bai, ez dago. Baina kontzertu asko daude, egunotan, aprotxetu beharko duzu. Men bigarren kafearen ingurumari honetan musikari eta artista asko dabiltza, eta aizu, aprobetxatu egoera hori. Bueno, Alaia, aipatu dugu aste... Ekainak 7, Bilbo, Santana, aretoan, bulegoren urrengo kontzertua. Ara. Bueno, baina... Baina hori ikastola daukat, orduan ezin naiz jun. Ez. Zu ikastera, txintxo. Esan du, Alaia, datorren astean hemen gurekin ibiliko zarela, guztira 2 astetxo edo egingo dituzu Euskal Herrian. Pixka bat, esan da bezala, zure etorkizuna edo zure etorkizuneko ogibide hori hobeto ezagutzeko. Ze kontua da, kazetaritza edo komunikazioaren arlo hori edo gustoko duzula, eta buruan baduzula zerbait. Bai, nahi dut kazetaritza eta politika zientzia ikasi lehioan. Horrendikan falta zait urte bat ikastolan, eta gero nahi dut urte bat pausa egin, eta gero lehioan ikasi. Eta bai. Ze hona, eta orain arte, gutxi ikusi duzu, baina uste duzu kazetaritza bai dela, gustadak izuken zerbait, edo nola bizi duzu, ari zara zerbait dakitu zaintzen. Bai, uste dut baietz. Uste dut perfecto dela niretzako.
Imaginatzen duzu lehendik urte batutara ikusten dugunean alaia kazetari lanetan esatea bida, lehenengo harreman profesionala gurekin izan zuen, Goiuri. Oso polita. Hombre, oso polita izango da. Sariren bat ematen dizutenen, zuk... Gogoratu gutaz. Noski. Gogoratu gutaz eta gonbidatuko baitu gero afaltzera, sari horren ostean. Vale, perfecto. Bai, parranda pixate egingo dugu, eta... Bien inguruan ez da osoikoa euskal musika aukializatea. Bada, nola baite, sorkuntza kulturalaren hiri oso garrantzitsu bat, opera eta musika klasikoaren zatera oso hiri garrantzitsua, baina euskal musikaan Austrian orokorrean gutxi biziko duzu ez? Oso gutxi eta ere ama flipatu zen, ni nahi nuela euskal musika entzun, bai. Orduan, bai, eta nire aizpa, 20 urte dauzka, eta ere flipatuta gelditu zen, eta bera ez du entzuten, baina niri asko gustatzen zait, bai. Pena da, zehadiez, Alemaniara joera gehiago dago. Berlinek badauka bere euskal etxea, eta horre hainbat egitasmo sortzen dira, hango hiri batzuetan jotzeko joera gehiago dago, akaso Italian ere zertxo bait gehiago, Frantzian, baina bai, Austriarekin ez du nola baite lotura hori sortu. Hori izan daiteke alaiaren erronka batez, etorkizunean, lasai, 17 urterekin, ez izugu eskatuko, orain alaia, esklabotza pixka, ez izugu eskatuko musika jaialdi bat antolatzea bienan, baina etorkizunean akaso zerbait egin daiteke, ez? Ez da inoan jo nahi duzulako. Bai? Niretzako nik uste dut, eske bereziki nire lagunak ikastolan, ikasten dute pila bat, Euskal Herriari buruz eta euskera, eta nola den Euskal Herrian orain independentziakin eta dena, eta orain ikan lotuta dagoela Espainian, orduan bai ikasten dute pila bat, eta bestiak ikasten ere bai, eta batzuk ez dute nahi ikasi, eta hori niretzako ignorantzia bat da. Eske hori, bai, hori zait bat ere gustatzen, baina bai, berez horrela pixkat ezagutzen dute gehiago mundutik, eta hori aberaz, eta... Aberaztasuna? Bai, bai. Alaia, nik pista bakarrik emango dizut. Bigarren kafea egitera joaten bagara bienara. Bien ez sekula joan. Bigarren kafeko lantaldetxoa eta pare bat refuertzorekin, 3 musika talderen jaialdi bat antolatu dezakegu, 3 edo 4 musika talderen jaialdi antolatu dezakegu bienan. Dena jarraien. Zukurrenik, ez dakizkizu gauza asko bigarren kafeari buruz. Bai, hemen lantaldean musikari asko ditugu. Ba, entzuleok agurtzeko ordua iristen ari zaigu, alaiarekin datorren astean izango gara solasean, lan bizkat egiten jarriko dugu, kazetaritza alden neurrian zer den erakusten, edo intzat hola zirriborratzen, eta bixe, astelenean bueltan izango garela. Alaia, mila esker, eta astelenera arte. Bai, eskerik asko zuei. Goiuri ez izarandia, asteburuna pasat, astelenean bueltan. Berdin. Eta entzuleok zuek plazer baduzuegu, astelenean goizeko 10:05 hementsi izango gara, naiz irratian bigarren kafea hartzen, orain errepidean endoinu hauekin, haure gustoko duzu alaia? Kantu hau? Ez da zure gustoko honetakoa? Ez. Ados, pentsa. Gutxi egin dut. Akaso nik maite dudalako jarri dut. Zetaken errepidean kantu honekin agurtuko dugu astean zuleok, bagatoz bueltan astelenean indar berrituta, nik akaso azento katalan pixkat ekarriko dut Goiuri. Ondo. Edo igual zera, kalsot batzuk, oraindik egongo dira? Bueno, pues molbe. Parrillan egiteko? Pues molbe, Bueno, pues molbe, pues adiós, esan zuena mozo buruak. Bila. Ba, guazentzuleo, kastelen arte. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan Aztuko ez dugun ura, aztuko ez dugun ura Zu berrituta, indartuta, bat egin dugu hemen Bide lagunak infernuan, zeruan baino lehen
geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura. Keep calm and bigarren kafea.